dakizuen bezala, Euskal Herria Bilduk auzoetarako egin dituen proposamen guztien helburua da auzoetan bizi garen pertsonen bizitza kalitatea handitzea. Hirian ikusi dugu hainbat pareta, hainbat arrezi daudela gure egunerokotasunean. Hor dago alde batetik Abandoko momentu honetan trenbide zarea egiten duen arrezia edo egiten duen muroa, beste alde batetik dago baita ere Deustun errepideak San Pedro Plaza inguruan egiten duen esia edo muga, eta Bilbon ikusten dugun beste pareta edo muga importante bat La Casillako pabelloi hau da. Dakizuen bezala, bueno, duela urte batzuk eraiki zen eta uste dugu bere funtzioa jada bete duela. Momentu honetan Bilbo mailako ekitaldi edo kontzertu handienak egiteko Bilbao Arena erabiltzen delako. Gainera azkeneko urteetan, ba bueno, La Casillako pabelloia hau ba oso egoera kaskarrean dago eta gauza askotarako ja ezin da erabili. Orduan zer da planteatzen duguna? Bueno, ba esi honekin bukatzea, eraistea eta Ametzolatik ardatz peatonal bat eraikitzea La Casillako Doña Casildako parkera arte. Horrekin batera eta diputazioarekin akordio bat egin eta gero auzo mailako polikiroldegi bat eraikitzea planteatzen dugu, eta polikiroldegi honetaz gain auzoarentzat baliagarriak izan daitezkeen lokalak egotea ere planteatzen dugu. Guzti hau uste dugu baliagarria litzatekeela auzoetako bizilagunen bizitza hobetzeko eta proposamen hauek aurrera eramateko konpromisua hartzen dugu.